euskara planaren arduradunak, azkenean egiten debana da, batzarrekak adostu deban edo zehaztu deban erronka horiek aurrera eramatea arduratzen da. Baita ere teknikariekin, eguneko teknikariak egiten duten lana gurekin, eta haiekin batera arduratzen gera, bai euskara batzordean eta bai batzarrekan sortzen diren beste taldeekin, euskara plan hori aurrera eramatiaz. Gure moduko tailer baten azkenean euskara arduradun bat ez dago, gure ustez danogaz euskaran arduradun, egunero erabiltzien arduradun, eta holako momentutan ondo tortzea pixka gelditzu, kontziente izan zer egin aldoun, nun garen, eta buelta batzuk emateko denbora tarte hori hartzia. Nik uste dut, edozein enpresatako euskara arduradunaren egiteko nagusia dela, euskararen inguruan mobitzen den jentia dinamizatzea. Eta batez ere eredu izatea. Zaila da norbera eredu izan barik ingurukoak mobilizatzea. Nik uste dut hori dela proiektu bat gidatzea dela ardura nagusia. Epe laburrean aurreikusita daukaguna da dinamika desberdinak bulego desberdinetan euskara ohiturak aldatzeko. Bileretan ere bai neurketak egin euskararen erabilerak eta hor ere bai helburuak jarri bilerak euskaraz izan daitezen. Gure moduko enpresa batek azkenian emungo daren pauso txikixa die, eta pauso txiki horren artean badie euskaraz ipintzia nominak, ofimatikako erremintxeak euskaratzia bai, eta holako egunerokotasunien ez galtzia erabiltzeko itxura, eta pixkat hortik joango da. Gu gauza asko jarri ditugu praktikan orain arte euskararen inguruan, nik uste dut erronka nagusia momentu honetan da erabilera bultzatzea, gure langile gehienak euskaldunak dira, ikasle gehienak euskalduna datoz, ikasi eskolati datozen berrixak, horren hori da erronka erabilera momentu honetan. Gehien gustatu zaidan orain arte euskara planarena, izan da bai betik edo langileetatik ertendako plan bat izan da, baina orain dela 3 urte zuzendaritzak kontseilu errektore, kontseilu sozial eta organo desberdinekin danok batera bildu eta plan estrategiko bat eta erronkak danon artean zehaztu genitun eta horrela danok arraun egiteko norabide berdinean. Azkenian gustokuena edo behintzat egeixen betetzen dutzuna da, holako zerbait planteatzen danean taldean, ez dagoela inongo zalantzaik, euskeran alde eta euskara erabilera bultzatzeko hori ez dagoela inongo zalantza edo aurrera itxeko asmoa dagoela behintzat holako ekimen baten. Uste dut, garrantzitsuena dela hasiera baten emun zan impulsua, jentiak zeukan grina hori edo, gutxika hiltzaltzen jundana denborarekin gertatzen dalako, edozein ekimenetan gertatzen da, hasiera baten gogotik azten garela eta gero ja apaldu egiten garela, ero itzale egiten da pixkat. Horren nik uste dut hori dela nik gehien faltean botatzen dudana momentu honetan, ez?